Enpresek beren informazioa antolatuta eduki nahi dutenean, datu base batean gordetzen dute. Horri esker, informazio volumen handiak eraginkortasunez eta modu zentralizatuan kudeatu eta ustiatu daitezke. Datu basearen erabiltzaileek espero dute edukia erraz sortu eta eguneratu ahal izatea. Hala ere, hori ez da beti desiragarria. Adibidez, finantza datu base batean, okerreko edo asmotxarreko aldaketa batek erregistro kritikoak alda ditzake. Industrian, makinen mantentze lanen kudeaketan eragina izan dezake mantentze erregistroak aldatzen edo ezabatzen badira, eta horrek eragina izango luke ekipoen segurtasunean eta fidagarritasunean. Laburbilduz, datu kritiko batzuk aldaezinak izan behar dira, eta hemen sartzen da blockchain. Zer da blockchain? Blockchainek ezaugarri bereziak dituen datu basea eskaintzen du. Alde batetik, banatua eta deszentralizatua. Informazioa kokapen desberdinetan biltegiratzen delako, zerbitzari edo nodo askotan, eta jabe bakar baten mende ez daudenak. Bestalde, aldaezina. Izan ere, erregistratutako datuak ezin dira aldatu sarea osatzen duten nodoen adostasunik gabe, eta horrek haien osotasuna eta fidagarritasuna bermatzen du. Gainera, datu horiek aurrekoekin lotzen dira kate jarraitu eta aldaezina sortuz. Eta 3, segurua. Kriptografia erabiltzen duelako informazioa manipulazioetatik eta baimenik gabeko sarbideetatik babesteko. Ezaugarri horiek guztiek gardentasuna ematen diote blockchainari. Parte hartzaile guztiek informazio bera eskuratu baitezakete denbora errealean, eta horrek iruzurrak eta akatsak saihesten ditu. Horregatik guztiagatik, blockchainek paradigma aldaketa dakar informazioa eta transakzioak kudeatzeko moduan, bitartekariak ezabatuz. Berehalako ondorioak kostuak murriztea eta eraginkortasuna handitzea dira. Sektore askotan aurkitzen du blockchainek aplikazioa. Bitcoin kriptomonetak eta beste askok funtzionatzeko oinarria izateaz gain, aplikazio ugari daude mota guztietako esparruetan, hasi energiatik eta hezkuntzaraino, tartean osasuna, logistika edo finantzak. Erabilera kasuak askotarikoak dira, eta nabarmentzekoak dira produktuen trazabilitatearekin, identitate digitalaren kudeaketarekin, kontratuen automatizazioarekin eta transakzioen egiaztapenarekin lotutakoak. Orain, erabilera kasu horietako batzuk zehatz-mehatz ezagutuko ditugu. Alibaba kasua. Elikagaiak faltsutzea arazo globala da, eta eragina du bai produktuen kalitatean, bai osasun publikoan. Urtero, milaka pertsona gaixotzen edo hiltzen dira elikagai aizunduak edo kutsatuak jateagatik. Hori erronka bereziki larria da Txinan, munduko elikagai ekoizle eta kontsumitzaile handienetakoa baita. Alibabak, merkataritza elektronikoaren enpresa erraldoiak, blockchain teknologian oinarritutako irtenbide bat ezarri du arazo horri modu eraginkorrean aurre egiteko. Normalean, blockchain, Bitcoin edo Ethereum bezalako kriptomonetekin lotuta egoten da, baina kasu honetan produktuen trazabilitatea ziurtatzeko erabiltzen da, eta hornidura katearekiko gardentasuna ematen du. 2017an, Alibabak Food Trust Framework delakoa sortu zuen beste enpresa batzuekin elkarlanean. Blockchainean oinarritutako sistema honek elikagaiak jatorritik arakatzea ahalbidetzen du. Produktu bakoitzak QR kode bakarra jasotzen du. Eskaneatzean, kontsumitzaileek jatorrizko lekua, transakzioen historiala eta hornikuntza katean gertatu diren mugimendu guztiak ikus ditzakete. Ekimen honen onurak argi daude. Kontsumitzaileek erosten dituzten elikagaien benetakotasuna egiazta dezakete eta aizundutako edo faltsifikatutako produktuak saihestu. Hornikuntza katearen kudeaketa hobetzen da eta hala
produktuen kalitatea eta jatorria hobeto kontrolatzen dira. Plataforman saltzen diren produktuekiko konfiantza indartzen da eta kontsumitzaileei zein saltzaileei egiten die mesede. Baina Alibaba ez da hor gelditzen. Blockchain mugaz gaindiko logistikan ere aplikatzen ari da Links International subsidiarioaren bidez. Nazioarteko bidalketek erregistro aldaezina eta segurua dutela ziurtatuz. Elikagaiak seguruagoak eta produktuak benetakoak izango diren etorkizun baterako bidea markatzen ari da Alibaba. Ikus dezagun beste erabilera kasu bat, oraingoan gure euskal enpresa batean, Iberdrolan. Gero eta jende gehiagok bilatzen ditu energia garbiko aukerak, baina nola egon gaitezke ziur jatorriaz? Iberdrola bezalako enpresak blockchain erabiltzen ari dira energia merkatua eraldatzeko eta bezeroek hornitutako eta kontsumitutako energia 100% berriztagarria dela bermatzen duten proiektuak implementatzeko. Iberdrolak pilotu bat egin zuen Euskaltelekin, Kutxabankekin eta Cajasurrekin, Oiz eta Marantxon parke eolikoetan eta San Estebaneko zentral hidroelektrikoan ekoitzitako energia berriztagarria enpresa horien egoitzetara nola iristen zen erakusteko, 100% garbia izango zela bermatuta. Blockchaini esker, elektrizitatearen jatorriari eta helmugari buruzko informazioa modu seguru eta aldaezinean biltegiratu ahal izan zen. Enpresei kontsumitzen zuten energia benetan berriztagarria zela ziurtatuz eta jatorri zehatza ezagutuz. Gainera, blockchain teknologia bereziki erabilgarria da epe luzerako energia salerosketako kontratuetarako, non funtsezkoa baita elektrizitatea benetan berdea dela eta izango dela ziurtatzea. Hemen kontratu adimendunak eta smart contract delakoak sartzen dira, automatikoki gauzatzen direnak adostutako baldintzak betetzen direnean, bitartekariak kenduz eta gardentasuna eta akordioen betetzea ziurtatuz. Azken batean, blockchainek energia berriztagarrien erabilera bultzatzeaz gain, kontsumitzaileei jasangarriagoak izaten laguntzen die eta klima aldaketaren aurkako borrokan laguntzen du. Liway Hertz kasua. Azken erabilera kasua aeronautikaren sektoreko mantentze lanekin lotuta dago. Abiazioan, mantentze lanak funtsezkoak dira hegaldien segurtasunerako. Hala ere, gaur egun, mantentze erregistroen 90% paperean daude oraindik, eta hori arazo iturri potentziala da. Adibidez, datu base zentralizatuetan biltegiratutako datuak manipulatu egin daitezke eta horrek informazioaren osotasuna arriskuan jartzen du. Gainera, istripu baten ondoren auditoriak edo ikerketak egiten direnean, denbora gehiegi behar izan daiteke erregistroetara sartzeko. Horrez gain, askotan informazioa mantentzen lanetako agentziei dagokie eta ezin da baimen espezifikorik gabe partekatu eta paperezko dokumentuak erraz gal daitezke. Arazo horiek atzerapenak konponketetan, beharrezkoak ez diren kostuak eta kasurik okerrenean akatsak aire segurtasunean eragin ditzakete. Hori saihesteko, blockchainek irtenbide eraginkorra eskaintzen du. Funtsezko informazioa, hala nola aireontziaren antzinatasuna, ikuskapen datak, konponketen eta osagaien historia eta ingeniarien gomendioak datu base deszentralizatu, seguru eta garden batean biltegiratzea. Blockchaini esker, hegazkinean egiten den aldaketa edo konponketa bakoitza modu seguruan eta aldaezinean erregistratuta geratzen da, eta interesdun guztientzat eskuragarri dago. Fabrikatzaileek osagaiei eta iraungitze datei buruzko informazioa gehitu dezakete, mantentze lanen hornitzaileek konponketa bakoitza eta horri lotutako kostuak erregistratzen dituzte, eta airelineek gardentasun osoz dokumentatu ditzakete hegaldiei eta mantentze lanei buruzko datuak.
Informaziorako sarbide egokia bermatzeko, kontratu adimendunek prozesuko parte hartzaile bakoitzak zein datu kontsultatu edo gehitu ditzakeen definitzea ahalbidetzen dute. Adibidez, bidaiari batek edo bidaia agentzia batek hegazkinen egoera kontsulta dezake hegaldi baten aurretik. Ondorioz, hegazkingintzan blockchain erabiltzeak bermatzen du inplikatutako eragile guztiek dutela informazio egiaztatua eskuratzeko aukera, behar dutenean eta behar duten tokian, segurtasuna eta eraginkortasuna hobetuz aireko mantentze lanen kudeaketan. Amaitzeko eta laburpen gisa gogoratu. Blockchain teknologiak aukera ematen digu informazioa deszentralizatzeko, segurua eta aldaezina egiteko eta hainbat sektoretan gardentasuna hobetzeko. Dagoeneko iraultza eragiten ari da funtsezko zenbait industriatan, hala nola finantzetan, logistikan eta osasunean besteak beste. Baina garrantzitsuena da blockchain ez dela Bitcoin bakarrik, tresna boteretsua da, sektore osoak eraldatzeko eta datuetan eta transakzioetan dugun konfiantza birdefinitzeko ahalmena duena. Beraz, teknologia hori esploratzen jarraitzen animatzen zaitut eta zuk zeuk mundu errealean duen eragina deskubritzera. Eta honarte, blockchainari buruzko bideoa.